papelik ekartzen, baina gaur pixka ikuzkanpo dezela sentitu. Maiterekin jarraitu egia esan pixka azalduko dizuet historia zer da, baina ez nu zalantza handirik izan maite edo aukeratzeko. Eta horren arrazoia da, ni normalean orain arte idatzi ditudan ipuietan, nire egunerokotasunetik oso hurbil dauden historiak dira, pertsonaiak nire ingurukoak, nahiko realistak eta bat. Eta ez daukat oso garbi zergatik, printzesekin zergatik tematu nintzen, baina xaberri lanean etengabe esaten nion, printzesi buruz zerbait behar duz, ez daude modan da berriz berreskuratu behar ditugu. Eta orduan niretzat erronka handi xamarra izan da, printzesen historioiek berez, behintzat tradizionalki daukaten xamurtasun, xarma, magia eta kolori hori ematea, nik berez orain arte nire narrazioetan erakutsi ez betena. Orduan pentsatu nuen xarma hori beste batek eman beharko ziola marrazkien bitartez, eta alde horretatik nik uste maite horregatik nik aukeratu eta argitaletxean ere ikusi zuten guionetarako egokia izan. Eta horrekin lotuz esan, egia esan, Alhambra danok ezagutzen ez solamente egotzerate, eta hanengoela holako zea bat izan, zean da bizi zuten hemen printzesek, ezakit egia esan nola biziko ziren, baina holako paraje berrean pentsatu nuen. Eta hor hasi nintzen pixka bat trabatzen, eta nik ere zerbait diferente idatzi nahi nuen, eta horrela sortu zen idea. Argumentuak, baditu bere berezitasunak, nolabait esateko, amets bati jarraituz bizien printzesa baten kondaira da, ez? Baina, garbi neukan ere ohiko printzesa bat ezin zuela izan, ez? Badakigu printzesak normalean eginkizun gutxi eukitzen dituzte, bat izaten da eder egotea, edo idar izatea, bestea etxokia, printzeari etxokia normalean izaten da bere lana, eta esanekoak izatea ere izaten da beste ezaugarrietako bat, eta honi beste txispa bat atera nahi nion, bestela ezan abentularik egongo. Eta, honek Reixa du izena, gure printzesa honek, eta bere ezaugarrietakoa seguramente bere jakimina da, ez? Bera Alhambran bizira oso toki eder, eta oso toki ederrean, baina handik kanpo zer dagoen jakin nahi du, ez? Hau ere beste printzesa batzuik gertatu zaie, ez da berria. Eta, bere ametsa basamortuaren irudiarekin iruditzea zen da, ez? Berak basamortua ezagutu nahi duela dio, berak azitako inudeak edo, hango historiak kontatzen dizkiolako. Neri basamortuaren irudia beti, metafora bezala asko ezaguna da, niri asko erakartzen nagoena da, eta hemen bi zentzutan niri izan, ez? Basamortua mugagabeko askatasunaren lurraldea bezala, eta baita heriotzaren lurraldea bezala, ez? Azken bidai baten helmuga bezala, eta ipuian bi zentzuak eman nahi izan dizkiot. Argumentuari bueltatuz, nahiko hor ere molde klasikoak erabilitut, Reixa da 3 ahizpetan zaharrena, sultanaren alaba noski, eta bere ama hiltzan, bere ama baitu zuten kristaua zan, Munia zuen izena, baitu zuten, gerra horietako batean, eta Alhambran hiltzan apenas. Eta 3 ahizpa hauek Xamira izeneko emakume batek hasi zituen. Eta, askotan gure bizitzan, maitasunak ere egon behar zuen horrelako historia batean, eta kasu honetan, Reixak maitasuna pixka bat erabili egingo du edo maitasunak emango dizkio egoak askatasuna lortzeko eta ausartuko da, beste printzesa bakan batzu bezala, aitari aurka egiten eta engainatzen. Eta horrela izango da